Kokatuta gaude Urrelekun, Urruio izenekoa, eta hau da agroaldea bat. 7 partzela ditu eta jabetza du Foru Aldundikoa. Esleipen bitartez jasotzen dira partzelak, konkursura ateratzen du, eta nahi duena aurkeztu daiteke, eta badago puntuazio sistema bat, eta gehien zehatzen duena, pues. Eta hemen ditugu azpiegitura mankomunak, balsa ezberdinak, eta orduan, 7 partzela daude. Gero, zabalduta fokoa gaude Gaintxurizketan. Gaintxurizketa da, mail goreneko nekazal lurrak. Horrela jasota dago PTS-en, eta aitortzen du, burutu beharreko jarduerak nekazaritzari lotuak izan behar dira edo antzekoak. Eta oraintxe momentu honetan izugarrizko mehatxua du dela plataforma logistikoarena. Hemen Gaintxurizketan 30 hektarea egin nahi dute zementoz estali eta gelditzen den irla artifizializatu gabe irla bakarrenetarikoa izorratu, ez? Eta gu hain zuzen aldarrikatzen duguna hemen Gaintxurizketa izan daitekeela Oarsoaldearen txat, elikadura buru jabetzarako erreserba naturala, ez? Ikusita ze izendapena duen bere nekazal lurrak, bideratu hortara egin beharreko jarduerak, ez? Gaur egun Euskal Herrian praktikatzen den nekazal politika merkantilista da, eta datu bat azpimarratzen du hori, ez? Dela, hemen konsumitzen dugun 180 kanpotik dator. Orduan menpekotasun bat sortzen du. Eta hori ikusten dugu instituzionaletik planifikazio falta. Guk ez ditugu iragarkiak behar, oso polita dira, ETB-en azaltzen diren iragarkiak, baina behar ditugu politika realak. Eta kasu honetan, bultzatu behar dena da, lehen sektorea, mai interinstituzionaleak sortu, mai sektoriala, eta pixka bat hori neurriak hartu. Esate baterako, eta txalotzen dugu hartzen direnak, esate baterako horrezkapen zerbitzua oso lagungarria egiten zaigu, findu daiteke, baina txalotzen ditugu horrelako neurriak. Baina uste dugu, nahi baldin badu ditugu egonkortu nekazariak lurran, bestelako praktika batzuk egin behar dira, bestelako neurri eta politikak hartu behar dira, ez?